Obabako eskolan geunden, maestra berria pupitrez ebilen, zein da zure izena, galdetu zidan nire txanda erantzutakoan, Jose erantzun nuen, baina den denek Joseba esaten dira. Soinu jola esan. En un lugar de la mancha, goi egon menos de horatze. Gorazatzek esaten du. Zergatik ez du gogoratu nahi. Zer bai diskutatzen ari da narradore. Narradore hau, ez da fiatzeko. Horregatik, Borgesek zion, Don Quijote de la Mancha dela historiako aurreneko novela poliziak. Horratzean intzaio da. Eta esaten duen Borges. Poliziak. Orduan, nahi bat zuen, hasiera potente bat pentsatu, hasieran zer datu eman, ez? Rafael Txirresen liburua krematorio, igual jakurko zen dute bakanak. Nola azten, azten da. Están tendidos sobre una sábana, sobre una lámina de metal o sobre un mármol. Novela de título da Crematoria. Josean Agirreren La luz final. Bere azken agurrean egon zirenek, afarira gonbidatu zituenek, alegia, etzegoela abailduta diote. Etzegoela abailduta, no. Iaila dago hori. Uda honetan X aikerutako pelikula bat ikusi du lehenengo aldiz telebistan, Canal Plusen. Horrela azten da, pasio gutxa, Ani Ernoren tiburua. Uda honetan X aikerutako film bat ikusi du lehenengo aldiz telebistan, Canal Plusen. Zer da importantena, salbi horretan? Uda dela? Canal Plusen ikusi du dela? Porno dela pelikula? Lehenbiziko alde izan dela? Zein da, importantena. Ez dakit, Miguel, ez dakit. Baina importantea dira detalle aso. Muchos años después, frente al pelotón de fusilamiento, el coronel Aureliano Buendía habría de recordar el día en que su padre lo llevó a conocer el hielo. Zer otura dago, fusilamendu, haren, eta horren artean. Ramón Zaita Vitoriaren, amaika pausa, horrela azten. Ordu gutxi barru, biztaz hartzen duen eremuko punturen batean hilko dela dakienean jada, hortik has daiteke kontakizuna, edo lehenagotik baitzekien, alboan, badiara ematen duen etxean, leio bat aukeratuko zuela, Juliaren salako leioa, bere azken begiradaren zat euskarri. Berdin berdina da. Kasu honetan, izotza da leioa. Euskarri bat bilatzen du, fusilatzera doanean, hiltzera doan, zeiten du, hiltzorian dagoenak, bere burori edo ipuin bat kontatzen dio, edo konsueloa bilatzen du, hau da leio bat, edo izotza, beraitak izotza, kusperera matzunekoa, edo Juliaren leioa. Ez dakik guzain da Julia, berdin da. Baina bat ikugu, gero aterako da eta importantea. Juliaren leioa, izotza, pelotoi, fusilamentu pelotoia, hiltzera. Jasta. Ja, badakizue, jakin behar guztia literatura eroz. Eta bain, ja, novela bukatzea da. Berren irunen horri aldi idatzen. Ez dut horrela, ziraren bat lan, potentea. Emakume bat, pañolo bat egin, kopilotoaren aurkian, hemen dago bat adun bat. Eta hemen dago oso personaje inquietante bat. Intrigantea bat atxuri bat egin, beraz meikoa, beraz sanatorio psikiatriko bat, akaso? Zagitzen, kozinero ez dira dira. Begira. Eta kotxea erotik dira gota, noren zain gauden. Eta gero dira, fijatzen bazaite asko, ikusten da fotografoaren belaun. Hau izketan ari da, eta hemen badirri, hau zerrendako lista bat egiten ari da. Ari dira, voluntarioak eskartzen zerbaitean. Hori da nire irakoketa, ez dakit, zuei igual duertzen zaizu beste zerbait. Aita gero danak begira daude beste aldera, ez? Hitz egiten ari da nari begiratu beharrean beste aldera, ez? Ia. Hil foto honetatik atera non historia bat. Historia, novela baten hasiera,
Eliza baten atzekaldean, zeuden marmolezko figura batzuk, bururi gabe. Eta horra jutegi nago argazkia ekeratzea. Argazki honetan, amabi urte den zunetik, banik intzera ideatxeko nela. Baina, ez? Arrobia zein da arrobietako adiaz garena? Bere, tesoro familiarra sakrifikatzea. Hau da, ez dut, nire ustez polostaren libururik onenaren hasiera da. Zergatik ez dago bere aitona? Hau da bere amona, eh? Eta, hau, amaren besoetan dagoena da polostaren aita. Orduan, azten da lehen investigatzen, jabetzen da bere etxean ez da inoiz, ez da inoiz hitz egin aitona liburuz, ba, gauza, inork ez daki, desagertu zen, ez daki gu. Bueno, jakiten du, bere amonak hil egin zuela aitona. Eta hortik abiatu da, idazten du, bere etxek bere ume txikiak etxean jolasten ari bian bitartean, eta bera, dibortziatu berri dela, idazten du, bakardadea liburuz, bere aita liburuz, bere aitona liburuz, liburuzka bat, egun hori aldekoa. Autobiografian tratu da nik egia kontatuko dizut, nire bizitza. Baina autofikzioan ez. Autofikzioan ez dut zut, nik kontatuko dizut, nik protagonista nahi zen historio bat, baina ez da egia. Edo bai, edo zati batzuk bai eta beste batzuk ez. Norri ditzi dute pakto ambiguo bat egiten dela. Hitzarmen bat irakurlearekin, nun nik konprometitzen nahi zen, nire burua edo nire buruaren mutante bat erabiltzea trampolin bezala, baina gero fikzioa egiten. Nola egiten da, ze bentaja dauka horrek eta ze desagantza. Personaje bat egin berrez dut, baina goz. Baina dema gula, autofikzioan asko egiten da bezala, jartzen dio ala nire izan. Hau da, gombidatzen zaituzu eta nik eta hori egitea, urrengo asterako nahi bat zuet eta itzenko dugu hori buruz. Da, idatzi hogei lerro, zuen izena bizenak dituen personaje bat diguruz, lehenengo persona. Edo irugarro persona nahi bat ezberdu. Konturatuko zeate ez dala gauza, bera, idaztea Aureliano Buendia fusilatzera zijoazten egunean, edo zuen izenak jarri, fusilatzera zijoazten egunean. Oda, mekanismo mentalak eraman gozien dute gauza diferente bat idaztea. Zergatik? Istantzen. Fikzi bada golako ditzak esatzen. Ja, baina ez zuzea. Bueno, baina nire nire buruarekin nire betena egin dezake. Bai. Eta egin gauzu? Ez, bai, ez dien lehi altasunei. Izen nire? Eskatzen, ez eskaintza. Ez nire eta ez irakurle. Jolas bada. Jolasetik asko da. Eta distantzia esan dezu behar. Distantzia... Zer gertatzen da nik idazten bat nire izena bizena ditun tipu bat iguruz? Bat, suposatzen da, beti ez da, gara nik asko daki dela personaje horri guruz. Beraz, literaturan zer da askotan gogorena, dokumentazioa, jo, ez eperez amaten dokumentatzea. Hemen dokumentazioa ez tarra. Eta jauna da, liburu, aurroniko liburu bat idazteko. Baina gero dago erantzun gizuna. Hora, nesta fikzioa esan nik fikzioa egitera noan, nahi? Nire izena bizarekin. Zer da, morboa bakarri gara? Zer batzuk esaten dute, ez hau fikzioaren komponente erakarle nagusia morboa. Hori da. Orduan daukagu fikzioaren askatasuna gehi erantzun gizuna. Askatasuna eta erantzun gizuna da honean, bi gauza horiek. Gero gauza honak ateratzen dira. Ez bakarri literatura. César Raira bat du beste liburu bat, nuen César Raira bat dikoan kongresu batera. Eta César Raira joten dan kongresu batean dago barras joza. Eta César Rairak, ferreteria batean erosi du invento bat, eta invento hori da klonatzeko, gizakia klonatzeko makina bat. Orduan, bera saboteatu nahi du, esan dizu erde, no? Narrazio hon guztien atzean saboteadore bat dago. Zagote dure bat eta farsante bat ez dago zabera, gero bitzen gero goratu, eh? Osatea, ez da... Bazteza daire, hartzen du makina hau eta klonatu nahi du Vargas Llosa. Zagoteatzeko kongreso hori, nahi du, amart Vargas Llosa egirideak ez dela kapasei jota,
eta inork ez du jakingo nor den benetakoa, eta alako gauza kaotiko bat egin nahi du. Bien. Korbatatik hartzen dio bide bat. Baina, berak, Vargas Llosan hiletza jotzen duen hori da, sedazko ari bat, ez? Sedazko korbata dauka, orduan. Ze klonatzen du? Sedazko zizare erraldoi arpila egiten du. Orduan, da zientzia fikziozko novela bat. Azten dan oso gauza serio bezala, zesarraira kontatzen kongreso bat eran hori joan, eta gero bizitzen da gauza oso disparatatua, divertitua. Ematen diolako, askatasun horrek, askatasunarekin batera, erantzukizuna personaje horrekiko. Beste gauza bada, personajean izena, a ber. Beatriz, Irene, Laura, Manu, Zergatik, Nora. Aukera bat nizutelako zabala nahi desunari buruz, autofikzioa zabaltzeko. Ka, ni ja jartzen badiet irautza izena, ja asko markatzen dut, ez? Edo ez? Edo bakar? Edo ez? Zergatik jartzen dizkigu beti izen neutroak gure personajei. Irenez beteta dago literatura, Beatrizez euskal literatura. Noraz Josita. Alejandro. Eta baina hitz batzu baituzte horako, ez? Nik Alejandro esaten dut eta ikusten dut ja, jode ba, arañazko, zea bat, armi arma, lampara bat, aristokrata eta eskailera hundi batzu. Osa, Alejandro bezin du bizi, hogeita marnetro karatuta lampara batean. Kari Otakainen, eta da, idazlea da, finlandesa, eta liburuan izan burua, Buster Keaton, bida jo gara. Eta dut, zuk ez dut duzu, Buster Keaton aktorearen bizitza, biografia, ez, iruzkin batzu, bere peligurari buruzkoa. Eta ez da. Da, fikziozko autobiografia, da, repente agertzen da bere ama, ba, kontatzen hola txikia zanean Buster Keaton hori zan fosa septikora eta zurura okertu zuen, eta horrek zer eragin ekizun bere komikotasunean, eta nola bere benetako bokazioa etzan zine mutua, bezik eta desguazia batean lan egitea, gero bere gutunak agertzen dira, denak faltsuak, oso liburu politak. Eta gara batzen da Mike Tyson, behar boksea dole da, baitz egiten boksea bat azine mutuaren arteko lotu beraz. Naming enpresa bat sortu dezakezu. Zer, kriston lan dago hemen izen polita jartzen gauza, izen danak oso izen itxusia duz. Fijatzen bat zeharte, orain dela gutxi arte, Espainiako estatuan dena inglesez zen. Osea, dena prestigioa eta moderno kutsua emateko, dena sufijo, prefijo eta inglesa erabiltzen zituzte. Duela hamar urte, hasi ziren jogurrei eta jartzen bibesoi, ez? Amena, telefonia kompainia, amena poeta honek asmatu zuten. Amena. Duela gutxi arte dena zen, ez dakize star, ez dakize phone, ez dakize pa. Eta horrein ja hasi dira gaztelerazko izena jartzen. Aldatzen hasi dira, goxatzen hasi dira, ez? Badago Madriden kulturetxe bat, La Casa Encendida, deitzen dituena. La Casa Encendida, Luis Fernudaren berso bat. Eta La Casa Encendida izena jarri zion poeta honek. Orduan, krisi garaian eta langabezien gehatzen zetenean zuek amabi poetok pentsatu negozio egin dezakizuela, nahi minaren bidez. Sozalea izena jartzea ondo gauzi. Ez da, hemen dena da Euskal Izotz, Euskal Motz, Euskal Luze, Euskal Pasa, Euskal Txapa, Euskal Tel, ez? Dena da. Joder, bi buelta eman. Txorizena jarri gauze ez da. Hau parentesi hartia. Ez ezatela esan, gaurko seminario edo taller mekaniko horrek ez duna balio izan, negozio, iniziatibak sortzeko, literatura gara importantea da, sustentua eta dirua, ez dela ez dago. Ez dago zerro nahi dazterik. Hala, ikuin bat. Dertzako ez da iritsiko, bueno, sortean. Ez dela ez da dira, ziko nahi zenbara. Jauz jauna nire aldameneko gelan bizi zen. Nire gela, etxeko txikiena zen. Arena berriz, haundiena. Gela haundi eguzkitsua, eta hori mesede zuen. Izan ere, Jones jauna ez baitzen sekula ateratzen handik. Bere premia guztiak, otorduak, erosketak, arropa garbiketa,
bi etxekoan helduek betetzen zizkioten. Ez, berarekin hitz egitera etortzen ziren zirudienez, eta diru oparitxoak egiten zizkioten.